Begiratu atzean, hortzi mugak sutan, gure begien zerutan. Begiratu maitea, amildegi ertzak, biziak ia ametsak. Ez bilatu gauean, izadura, zure begitan piztu da. Ta ez galdetu inoiz zer galdu genuen, negar egin genuenean, malko haiei esker, orain itsasoa gara, orain itsasoa gara. Orain hemen gaudela, bide gurutzean, utz ditzagun beldurra atzean. Ez gara izan onena, behar bada, baina gure bizitza izan da. Mendetako kanta erditu da, gure ordua heldu da. Ta ez galdetu inoiz zer galdu genuen, negar egin genuenean, malko haiei esker, orain itsasoa gara, orain itsasoa gara. Ta ez galdetu inoiz zer galdu genuen. Bueno, eskerrik asko danoi etortziarren. Badakizue iaz egin genduan holakotxe topaketa bat eta, bueno, politxa izan zen da aurten ere, nik uste dut dakaguzela bi lankide oso berezi eta, bueno, ba, agur esateko momentua, agur edo gero arte edo, ez dakit, ez? Ez da kontua. Baina, bueno, bai eskertzen dizuet isilik egon da horrela, ere bai hitz egitea. Ez, gustatuko zitzaidan, que compartamos entre todos, pues, un momento agradable. Utziazu esaten, niretzako Joserra izan da la chispa, el toque chisposo irónico de NH. Daukat akumulauta un montón de no conformidad. Pero como soy la de comunicación y el proceso de comunicación siempre se libra, pues hasta que me pillan. Bai, bai. Eta Joseanekin, ba, ere ez esango dizuet. Ni Joseanekin hasi nintzen lanian orain dela 26 urte, eta ba, ondiokan ez zeuden buleguak, hor goixan, en el aula CNC de simulación, eta, bueno, pues, berak egin zian lan entrevista, con Edurne Aldazabal. Sartu nintzan, eta bueno, udan egon nintzan lanian, tailerrian, orduan Hori esan, abuztu horretan lan egin zenuen, bueno, nik ere 3 aste. Hasi nintzan uztailaren 10ean. Eta kontakin, bueno, bi lanekin ibili nintzan, lana lagatzen nabana eta berrixa, eta gero abuztuan Joseanekin egon nintzan. Eta bixok mano a mano, eta egun bat pasatzen zan da, bueno, lan hau egin dut eta Joseanek oso ondo, oso ondo. Eta egunero esate zidan, oso ondo. Eta nik, jo, qué suerte. Baina hori da hurrengo egunean bueltatzeko. Agosto, 15 de agosto, si te dice mal. 15 de agosto eta oso ondo, oso ondo. Txiki eguna eta oso ondo. Ez, oso ondo. Eta bueno, horrela izan da, bizitza. Gure basea, bai igo dugu, betikan gora orain eguerdian eskailerak, eta orain antolatu dugu horre, kontatu diazu pixka bat hauxe nola zijoan, eta esaten nizun oso ondo. Oso ondo. Bueno, nik egia esango dizuet, etxean bezala sentitzen naiz, eta, claro, ba, pentsatzen dut, ba, Joserra 2000 urtean etorri zinan, desde el 2000. Ez dakit zenbat urte, ¿cuántos años has estado trabajando antes y luego en el IMH? En el IMH desde 2000. Pero antes 17 llevaría en una empresa, 2 en paro y 18 en el departamento de educación. Joder, porque me ha enseñado una foto que os mandaré mañana. Porque está haciendo prácticas en un torno, ¿es, no? No sé. Es una máquina para fabricar peines de tejer. Peines de? De telar. Ah, vale, vale, vale. Bueno, ba, ez dakit ezagutuko duzuen, baina bera da. Queda, tiene soledad, como dicen ahora tiene soledad. Baina oso ondo dago. Bai, bai. Eta bueno, Joxanen argazkiak daude pila, pila bat, bueno, badakizue, bisita bat dauan bakoitzean, ekitaldi bat dauan bakoitzean, bera egon da. Orduan, gaurko ez die eman astixa, ze enpapelauko naban IMH guztia, baina bueno, gero hile honetan, ba, gaurko argazkixekin batera, ba, joango gera bialtzen, ba, bueno, anekdotario bezala, ez, ikusteko zenbat gauza egin ditugun, eta, bueno, nik ez dakit, zeo ze igual, pixaka Imanol, nahi duzue IMH bezala zerbait esan? Bueno, ba, eskerrak eman benetan, ba, ohore bat eta plazer bat izan da, zuekin lan egitea. Eta, ba, Joseanekin ja, pues, 25 urte, esaten zu, 25 urte, jode, asko da gutxi da. Egunero, egunero ematen du ez dela asko, baina atzera begiratuta eta asko da, ez? Ba, gaur goizean geunden, D M Pen, eta D M Peko zuzendaria, Alicia, ba, nerekin ikasi zuen Arrasaten, eta duela 26 urte ez nuela ikusia. Eta esan, ostia, bilera eta gero, ba, egon gara pixkat hitz egiten, eta esan, 26 urte, nola joan diran, nola aldatu diran gauzak. Baina aldiz, jo, ba, zuekin egotea egunero, egunero, bueno, ba, momentu gozoak, momentu gaziak, baina plazer bat eta ohore bat. Ba, ez honen duzu bigarren etxea. Eskerrik asko. Nire aldetikan, no sé, Joserra, no sé, no, ha rozado con otra gente seguramente y por lo que me toca por lo menos agradecerte que nos hayas aguantado, ¿no? Pues, en ese papel, no, es verdad, ¿no? Al final, siempre desde nuestro punto de vista, pues el de calidad es el pelma, el que pide, el que no sé qué, y es al revés, ¿no? Pues tú nos has aguantado a todo Dios, y no, no, pidiendo las cosas 7 veces, 8, 2, 3, y además con la sensación muchas veces seguramente, de que al final estamos respondiendo al de calidad, cuando no, cuando era nuestra responsabilidad, ¿no? Entonces, en ese sentido, pues no sé, agradecerte el habernos aguantado y además con ese humor, bueno, interesante, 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 y que había que saber y que había que saber encajar, ¿no? Encajar, pero bueno, está bien. Porque si uno tiene un mal encaje, pues hasta igual, hostia, joder, ¿este qué va? Pues no, bien. La última que le dijiste al auditor fue buena, ¿no? El tema de que le gustaba andar por detrás. Bueno, pues ese tipo de humor que, bueno, que hay que tener capacidad de entender y de agradecer y de reírse. Entonces, pues, bueno, pues gracias por aguantarnos. No sé, en el día a día seguramente no hemos coincidido mucho, pero en la parte de calidad, pues seguramente nos ha sufrido más de lo debido, ¿eh? Entonces, pues, agradecerte la paciencia y la ayuda que has tenido, ¿eh? Eta Joxean, ba, zuri ez dakit, tokatu zitzaidan, bueno, hitz egitea diploma banaketetan, eta bueno, erabaki nuan, momentu hartan, ez dakit, hitzaldi instituzional edo formal bat eman beharrean azkenen bizipen bat kontatzia. Eta gaur hori da errepikatzia, ez? Azkenean, Independiente del INH nik bizipen personal bat eduki nuan. Azkenean lanian hasi nintzanean hemen ere orain dela hogeita piko urte, hogei urte bat, ez dakit zenbat, hogei, hogeita bat, ez dakit zenbat, 22, auskalo. Ba, azkenean hasi nintzen zure maixan, ez? Zure maixan, zure bulegoan, eta azkenean, hori, ba, jaso izan nuena zan, jo, ba, hurbiltasun bat, eta azalpen batzuk, ba, bueno, ba, bekario bateri, ba, ziurrenik, kontestu normal batetan, ba, ez zaukana zentzurik, ez? Ze azalpen pila bat, ez nitxun bihar lanerako, ez? Eta hori kontatu nuan, eta hori errepikatzen dut, ez? Eta zentzu hortan, ba, eskertu harrera hori, eta eskertu emandako aukeria, besterik gabe. Horixe. Eskerrik asko. Bueno, ez dakit, bekarioak ez, gure inguruan pasatzen diran pertsonak, ba, zozer, ez dakit, ez badiogu ematen zeozer edo ekarpenen bat, ba, penagarria da ez, gurekin hazi pixka bat egin behar dute, bestela, ba, ez genuen beteko, bueno, neria, a ber nola kontatzen den neria. Bueno, eskertu, lehenengo eskertu guztioi. Nik oraindik Azpizekin goizian hitz egiten nuan, claro, nik jasotzen dut I M H-ren aitorpena kanpoan goazenean, eta bueno, zu Imanol eta Isaka konturatzen zeate, eta kanpora joan izan zeatenak, IMH izena dauka, posizioa dauka, ekarpen handi bat, orduan, claro, eta hori da satisfazio bat, hori, baina hori zuek egiten duzue, eh? Ba, kanpora doana medaila hartzen du, baina zuena da. Ez, ez, ez poetiko jarriko naiz, laboa, laboa, gustatzen zaizue laboa inori? Zuri bai. Ez, baina Bertolt Brechten, badago hor, langile bat, liburu baten aurrean, ez, ba, nola joten dira Babilonia hainbeste apurtu eta, bueno, denbora ingoet bazkarirako. Hainbeste aldiz apurtzen dala eta nora joten zian gero langilea, jaso zuten langilea, nora joten zian, edo Txina, zu egon zea Txinan orain, Txinako harresia bukatu zutenean nora joan zian harginak gaba pasatzea. Historiara pasatu dira enperadoreak, historiak eta baina pertsonak zuek egiten duzu IMH, ez? Eta alde hortatik, ba, benetan eskerrak, eskerrak, eskerrak. Gero, bueno, hauxe da lehenengo beste txiki bat ere, burura daukat bat, eta zu entzun diazu, eta zu Imanol asko sarri egun hauetan simbiosis. Zer da simbiosisa? Badira, bi, hiru edo organismo batzuk asoziatzen direla oso estu irabazteko danak. Eta, bueno, gu argazki bat gea, momentu honetan, Zaoste hasierako hezkuntzakoak, Zaoste Incresekoak, Zaoste, kontinuakoak, Zaoste I L S-koak, Zaoste museokoak, Zaoste, hori. Eta horrek egiten digu handiagoa. Ez, ez gera, jode, batzutan esaten dugu, ba, jo, arrek ez di hin, ez dakit ze, ikusten dugu batzutan etxea nolako txikikeriak, ez? Ba, hori, bueno, horrek ni uste dut egiten digula handi, ez, simbiosis, baina simbiosis mutualista, badagoz ere simbiosis parasitarias eta holako beste historia, baina hor egiten digu handi, egiten digu handi. Zuek pentsatu bakoitza bere aldetik, ba, askoz gutxio izango ginen, askoz txikiagoak, askoz ez genion edukiko holako desarrolloa. Bueno, simbiosis. Bukatzen, Bestea da, nola da, retrospektiba edo atzera begiratu behar dugu. Ni hori ere egunean kontatu nuan, diploma banaketan, ba, eta ejemplo bat jartzen nuan, merezi du begiratzea atzea. Ze orduan ikusten dugu ze ibilbide egin dugu. Eta jartzen nuan errepikatuko dut ejenplua, baina mekatronikan orduan montaje, eta montaje da gure sarrera. Gu sartzen gea montadoreak iteko. Javi, pues tenemos que montar, o tenemos que hacer montadores, esaten zuen Anton Etxeberriak eta sasoi horretan, hay que hacer eta hura zan gure zena sortzeko. Eta bide horretan, Ranbodí, Alberto gogoratuko, hemendik dabilela, erosten dugu makina konbentzional bat eta harekin hasten gera pelikulak egiten eta, ez? La Rambodí. Eta, baina, jo, han ginen orduan, eta jode, 20 urte ondoren gaude montatzen, ikaslea montatzen dute zentro mekanizatu batzuk osoak, kontrolak, elektronika, armario eta elemento guztikin, jo. Hori, batzutan begiratu atzea, eta, bueno, Kaspiz esaten zian goizian, ezin zara egon. Baina, bueno, balio dezala gero atzera begiratze honek salto egiteko, ez, aurrera egiteko, ez, aurrera egiteko. Eta hori, ni ja, bueno, ja ez nago aholkuak emateko eta horrela, ni lasai nago benetan zeintzuk gelditu, bueno, zer da IMH, ze sasoi duzuen, ze indar eta ze guzti hori, baina, jode, baina aurrera begira, aurrera begira, ze aukerak etorkizunean dagoz, aldaketak etorkizunean daude, eta hori zeuen erronka da. Bueno, eta, bueno, eta zei dana dakizue zer dan, heziketa handiko Etekin. Etekin handiko zikloak, zikloak, ba, bueno, ba, hori egin behar duzue, etekin handiko lana, etorkizuna horri ere, ba, jode, ba, aurre egiteko, ez? Ze hori da erronka, eta hemen ez da inor gelditzen, orduan, eta IMH, ba, ondo jakin izan du guzti hori egiten, ez? Ba, hauxe, nik benetan eskertuta, benetan eskertuta. Kontatzearren anekdota txiki bat. Les cuento luego, ya os cuento, ya os cuento luego el... Luego resumo. Anekdota moduan. Iragana aipatu duzu, anekdota moduan. Eta hori, orain dela 25 urte, hemen esaten nintzala ere hemen. Eta orduan hori ohitura zan, ni administrazioan, Edurne eta Amaia Arzola edo goazena. Eta itxura zan, guk pasatzea WordPerfectea, WordPerfect zan bere garaian F5 negrita, F6 subrayado, bai, por el chuletón y tal. Bueno, itxura zan pasatzea dokumentuan irakaslei, dokumentua WordPerfectea. Josenari ere, Joseani ere. Orduan, Josean izan zan el inventor del cortar, pegar. El copiar, pegar estaba inventado. Baina el cortar, pegar, ondio ez. Ba, joten zinan, jartzen zan behan albuan, eta etortzen zan holako ristra batekin, llena de pegotes de sacar uno de un libro, otro de unos apuntes, con unas fechas así, con todo lleno de celo y tal, sí. Eta, bueno, Aitor, hau pasatu behar duzu, baina Josean inoiz esaten zizun, hau pasau eta listo. Beti esplikatzen zertarako zan. Bueno, era imposible seguirle, porque si le seguías la explicación, perdías el rollo que te había dado, que se te movían las cosas y tal. Orduan, Ziran auténticos collage eran collage, auténticos collage. Eta gero bere ausartia ere, ez? Ba, Txiletikan etorri zianean lehenengo irakasliak, al curso de gestión de centros educativos eta hori, ba, jaso genituen, ez dakit, ba, 40, zenbat etorri zian, Bai, hogei, bai. 20 zuzendari txilenuak. Eta, ba, currículums impresionantes, eran unos currículums, además, pues, tiene la capacidad de vestir mucho sus currículums y tal. Y les teníamos que dar cuántas horas de gestión de centros, pues 40 o 80, una burrada. Entonces, pues bueno, José les solía explicar, porque tiene mucho que ver con la gestión de centros, cómo los romanos invadieron la península ibérica, con el Mediterráneo, con el tema del textil y tal. Y todos le damos la razón porque no tenemos ninguna idea. Eran, joder, como momentos muy, muy entrañables, muy, muy familiares, ¿no? Han pasado muchos años y ahora ya tenemos unidades didácticas y documentos y transparencias y USBs, pero entonces era muy, muy especial. Bueno, nos íbamos a Colombia también con lo puesto y pues bueno, pues ahí también con un programita que habíamos desarrollado aquí, el Citages y tal, que luego nos cantaban ahí a las noches que no podían vivir sin el Citages y tal, cuando se colombianos y tal. Ahí estuvimos en sitios que no teníamos que haber estado. No, sí, sí. No, ahí nos saltamos todas las normas de seguridad. Eso no se puede hacer, no se le puede llevar a los compañeros a sitios en los que no estarías asegurado. ¿Cuántos kilos? ¿Cuántos kilos? Tampoco te lo tengo tanto. Una vez fuimos a casa de uno a cenar, nos invitó a cenar y tal. Se empeñó en que teníamos que ir a tomar un café a casa de su hermana, que vivía allí cerca, a 80 kilómetros. Digo, no está un poco lejos. Entonces, se coge la autovía, es recto. o algo así recto. Ahí fuimos con el coche y tal, y se le ocurrió empezar a pasar un camión, había tres carriles, el camión por el centro, tenía este para pasar libre el izquierdo y el derecho, se le ocurrió pasar por el derecho. Pues el camión se metió hacia adentro y nos dimos una buena hostia. Ahí estuvimos expuestos a... Estuvimos muy expuestos porque nosotros le decíamos, llama a la policía. Esta colombiana que podía pasar cualquiera. Pasó una patrulla y tal, y hay una patrulla ahí, esconderos, esconderos. Como vengan nos rematan y tal. Ahí a las 3 horas, su hermano. Había una también de coreanos al lado y aquellos no, ni puto caso, aquellos estaban también a otra cosa. Está bien, bien, vivencias que te dan. Yo creo que a José y a Javi hay que agradecerles porque que hayan creado un IMH desde el principio con un ambiente familiar. La otra vez comentábamos cuando estuvimos en la Diputación también, que volvíamos en el coche, y que el sumatorio, eso es lo que pasa en los equipos de fútbol también, ¿no? El sumatorio de gente normal ha conseguido ser un gran equipo. Y eso yo creo que es algo un tanto que os debéis de apuntar. Y habéis permitido que mucha gente podamos haber hecho la vida que hemos querido, dando mucho, pero recibiendo mucho también del IMH. Entonces eso es algo que yo personalmente, y creo que muchos os agradecemos toda la vida. Y José Ra, tío, tú has sido la alegría de la casa. Hablando de fútbol. Hablando de fútbol, por ejemplo. Jugar de portero los últimos 10 años, joder. Me han metido cada gol, pero... Pero ha recogido el balón y lo ha sacado de la portería con alegría. Muy elegante. No, sí, nos daría para escribir un libro, todas las vivencias que hemos Pues tenido mira, aquí en ahora tantos tiene años. tiempo de escribir este libro. O sea, Puedo escribir algunas cosas. Pero sí hay, lo que está comentando Aitor, ¿no? Pues abrir, a mí me suele venir la imagen de abrir a machetazos, pues cosas. Y el IMH ha abierto sendas que otros no han abierto, y luego son autopistas por las que está recorriendo el sistema también, ¿no? La formación dual, empiezan a hablar todos ellos pues de 5 años atrás, y joder, pues en el 95 habíamos hecho reflexión, en el 96 estaba la ingeniería en marcha y no nos pilló con el pie cambiado, ¿no? Y como eso, las aventuras internacionales, algunas, pues, es que hemos estado, ahí igual nos metimos en algunas derivas, bueno, que eran muy emocionantes, porque el IMH, yo agradezco también que he podido viajar bastante, pero eso, pues nos habíamos metido ya en sitios, joder, claro, cuando en Tijuana estás en el bar que estás y dices, joder, ¿qué hago yo aquí? Pero en fin, pero eso, pero el abrir, pues el abrir el que luego condujo, pues ahora tenemos en China pues una relación interesante y estable, y que hay que valorar, ¿eh? Yo creo que si somos capaces de valorar el conjunto, que es lo difícil, ¿eh? Yo entiendo que los que más mérito tenéis con la clase, con los alumnos, con todo ese curro que es, hostia, los de grado medio que este año han venido cruzados, la otra clase que es la cruzada y tal, eso es lo jodido, pero eso, pues el ver que eso, que esa suma, esa amalgama, ese collage que hacemos, que tú comentabas al principio que hacía yo para... Estaríamos haciendo una solicitud para el Ministerio de Innovación o para el Ministerio de Industria. Pues eso, esa suma es la que nos da, ¿no? Y el abrir las brechas donde no está abierto, es que nosotros somos pequeños, entonces tenemos que abrir las brechas donde se puede abrir, o donde se puede abrir y donde pensamos que hay, porque más adelante siempre hay. Siempre más adelante hay un, pues no sé, un remanso, hay un oasis, sale el sol y entre tanto pues hay que pasar lo que está por medio, ¿no? Pero eso sí nos da posición siempre y eso creo que el IMH tiene, esa capacidad de estar, de anticipar, y es más entretenido, ¿eh? Hacer lo que hacen todos y repetir y así. Digo yo, ¿eh? No. Y eso, y lo, cuando dices una suma de gente normal, yo a veces me pellizco viendo con qué gente he trabajado, ¿no? Y me habéis aguantado, o que, porque yo me considero una persona con eso, pues, bastantes limitaciones, con alguna, solamente alguna capacidad, pero bueno, pues con las personas que me he rodeado, pues, oye, dices, pues, jo, qué buenos son estos, ¿no? Miras a izquierda y derecha y todos sois muy buenos. Entonces, eso pues es una alegría. No, José. Mila esker, zuri. Oparitxo bat. Recuerdo txiki bat. Eskerrik asko. Mila esker. Egon, egon, egon. Momentu bat, momentu bat. Creo que te has quitado un reloj de la muñeca, ¿no? Ya se lo olía, tú ya sabías. ¿Cómo es? ¿Cómo es?